azterketarekin hasiko gara, eta hasi baino lehenago, nire be ikaslek hementxe daude. Eskuinaldean, Oier, eta ezkerraldean, Katxali. Oier eta Katxale, ongi etorriak. Azterketarekin hasiko gara. Hortxe galdera. Zer da eguzkia? A. Izar bat. B. Planeta bat. C. Ilargia. A, izar bat. Oierrek ez du dudik izaten. A. Izar bat. Uste duzu asmatu duzula? Bai. Oierrek esaten du bai. Bai! Fenomenal, oso ondo. Katxalin, zure galdera. Erne, zer igotzen da, baina ez da inoiz jeisten? A. Igogailua. B. Adina. Eta C. Hankeko bola. B, adina. Katxalinek esan du B. Adina. Hala izango te da, Katxalin. Bai, adina da. Gora joten ga, baina ez da jeisten, ke pena. Bueno, zue gazteak zate oraindik. Zein kolore du egunak pozik dagoenean? A. Kaki. B. Urdina. C. La roxa. B, urdina. B. Urdina. Eguna pozik dago? Bai! Urdina dagoelako, oso ongi. Zein animaliaren esnea erabiltzen da gazta egiteko? A. Ahuntzana. B. Oilaskona. C. Txarriana. A, hauntza. A. Ahuntza. Gustatzen zaizu ahuntzan gazta? Ez, ardiarena. Ardiarena. Behitu nola dakin honek, asko daki. Orduan zer uste duz, asmatu duzula? Bai. Katxalinek esaten du asmatu dula. Asmatu baldo! Bai! Oso goxua da, ahuntzan gazta. Probatu behar duzu, Katxalin. Zuri gustatzen zaizu gazta? Probatu dut? Probatu zu ahuntzana bai? Bai. Ah, bale. Baina gehiago gustatzen zaizu ardina. Bai. Bai. Oier, begira zer dudan hemen. Turuta bat. Ongi entzun. Ea asmatzen duzun ze kanta jotzen ari naizen. Bai? Hiru aukera, Oier. A. Tamborra da. B. El benao. Eta C. Realaren ereserkia edo himnoa. B, el venao. Oierrek esan du... El benao, el benao. Katxalin, zer behar dugu bizkotxu bat egiteko? Gustoko alduzu bizkotxua? Ez zaizu gustatzen bizkotxo, bizkotxo da marabila. Txokolatekin, kafesnekin, bizkotxo. Hortxe, zer behar dugu bizkotxu bat egiteko? Entzun ongi, hiru aukerak. A. Gatza, ura eta vinagrea, edo ozpina. B. Irina, arrautzak eta azukrea. Eta C. Esnea, salda eta kristongo soia. B. Irina, arrautzak eta azukrea. Bai, bai edo agian ez. Bai, oso ongi, halaxe da. Claro, eske salda botatzea ez da ozpina ez dara oso ongi. Bikote, begira zer dudan hemen. Merezi duzuelako, bai Oier eta bai Katxali, emozioz beteta daude. Oier, txapeldun, beka, jantzi, oso ongi Katxali. Oso ongi moldatu zate, eta gaur bai ala bai, zazpi txalo merezi dituzue, zazpi! De regalo.